Kaixo Tokiotik, Tokioko Olimpiar Jokoak bukatu dira, atzo izan zen itxiera ekitaldia, eta gaur astelena Olimpiar Jokoen balantzea egiteko ordua da. Bueno, beti jardunak eta holako osnarketak edo balorazioak iten dianean arreta jartzea dominoetan, ez? Baina nik kasu honetan zenbaki baten jarriko nuke, ez? 31. 31 euskal kirolari izan dira Tokion eta uste gurea bezalako herri txiki batentzat oso garrantzitsua dela, ez? Kopuru oso ona da eta horri balioa eman behar diogula, ez? Dominak domina, emaitzak emaitza, ez? Eta horrek erakusteu zelan egiten nahi den eta segitu ezkeo ziurrenik kopuru hori gora egiten jungo da. Eta emaitzei dagokionez, nabarmendu dominak, ez? Hiru izan dira, Maialen Txorrautena, aldekakoetan, eskubaloian eta futbolean, ez? Eta nik batez ere, Maialen Txorrauten kasuan nabarmenduko nuke azkenen hiru dominekin bihurtu dalako euskal kirolaririk onena Olimpiar Joko batzutan. Eta bestetik ere iruditzen zait Olimpiar Joko hauek albiste on bat utzi dutela eta dala agertu dian kirolari gazteak, ez? Hor etorkizuna badago, freskotasuna eta hori guztia irudikatzen du nire ustez Asier Martinezek, ez? Einduna, nola eindun, inolako presiorik gabe jarrita bere buruan, honenekin lehiatuz, bere marka hobetuz, ezagik. Iruitze zait, emaitzakin batean nola egin duen, garrantzitsua dala, ez? Gero ere izan ditugu, estreinakoz aritu dian kirolarik, Asier Martinezekin batea, Odei Jainaga, Teresa Errandonea, Pauline Ado, eta iruitze zait horrek ekarriko dula etorkizun bat badagola euskal kirolarietan, ez? Eta hori ere berri on bat dala Tokiotik eramango duguna. Bi kirolari nabarmenduko nituzke, ez hain justu domina asko lortu dituztenak. Bakoitzak domina bat lortu du, baina ez dira Caleb Dressel eta hauek bezala domina sorta batekin etxera jundakoak. Alde batetik nabarmenduko nuke Simon Biles, berez, Olimpiar Jokoen aurretik bazirudien izango zala joko hauetako izar nagusia, aurretik eginazun ibilbideagatik eta Tokion zuen aukeragatik, dominak lortzeko eta ariketa berriak eta ikusgarriak eta barregiteko, baina kasu honetan Simon Biles albiste bihurtu da, agerian utzi du lako goi mailako eta goi errendimenduko kirolariek jasaten duten presioa eta gero behaien buruko osasunaren garrantzia ere bai, ez? Eta batzutan goi mailako kirolariei buruz hitz egiten denean asko zentratzen da behaien emaitzetan eta nik uste astu egiten dela batzutan persona bea, ez? Persona eta bere egoera eta kasu honetan hor sartuko genuke buruko osasuna eta Simon Biles bezalako kirolari batek mundu guztian erreferentzia eta horrelako ekitaldi batean, Olimpiar Jokoak mundu guztian jarraitzen dian eta milioika lagunek jarraitzen dituzten, beak buruko osasunari buruzko horrelako adierazpenak egitea eta horrei garrantzia ematean ikustete importantea dela. Eta gero beste alde batetik nabarmenduko nuke beste kirolari bat, Anna Kiesenhofer, txirrindulari austriarra, eta kasu honetan bi bereizgarri ditu, alde batetik bere soslaia. Txirrindularia da, garai baten profesionala izan dakoa, baina profesionaletako ibilbideak eta lesioek eta gogaituta txirrindularitza profesionala utzila, segidituzun txirrindularitza, baina bere kabuz, gozatzeko, goi mailakok txirrindularia eta orduan errendimendu hona eta ematezun, baina bere kontura ibiltze zen, eta azpimarra garria da, nola lortu duen urrezko domina emakumeen txirrindularitza proban, eta bea bakarrik etorri da, talderi gabe etorri da, bea izan da Austriako selekzioa, ies egintzun hasieratik, geho atzean utzi zituen ieskideak eta bakarrik iritsi zen helmugara. Eta nik uste badala txirrindulari bat eta kirolari bat nabarmentzeko mundukoa, gainetik
txirrindulari eta kirolari izateaz gain, matematikan doktorea. Seguruna ez da, olimpiar jokoetan eta bestelako lehiaketetan ikusten deun kirolarian soslaia. Jasan nabarmenduko nuke, Sifan Jasan, ba, pixkat iraupen probetan eman duen erakustaldiagatik, ez? 1500-etik 10.000-ra lehiatu zen, guztietan lortu zuen domina, eta iruditze zait, ba hori ez, nola lehiatu zen, azkenengo proba 10.000-akoa nola amaitu zuen, ezagit, iruditze zait, hain proba diferenteetan, ez, ba 1500-etik 10.000-ra pentsa ze aldea da hon, ez, eta batez ere sailkatze probak egin behar izan zituen, kilometroak pilatu zituen. HDN-erako denbora gutxiako. Hori da, HDN-erako momentu gutxiagorekin, eta zer akustaldi eman zuen, ez? Eta bestetik, nabarmenduko nuk ere bai, bueno, kirolari bat baino, bi kirolarin artean egon dan lehia bat, ez? Ledeki eta Timus, ez? Azkenen Ledekik, ba, bueno, behazan izarra igeriketa, baina, bueno, Timusek pixka bat itzala egin dio, ez? Eta iruditzen zait hori ere kirolarentzat garrantzitsua dela, ez? Ba, azken batean egotea, ez batek dena menderatzea, ba, bai, kasu askotan gertatu den bezala, eta lehia horrek pizgarri bat ematen du ikusleentzat, kirolariak beraiek ere behartzen ditu, bueno, ba, bultzatzen ditu, behartu baino bultzatu hobeto prestatzeko, hobeak izateko, eta iruditzen zait hori ere garrantzitsua dela, ez? Ba, ni momentu zehatz bat baino gehiago geldituko nintzateke Euskal Herritik Tokiora etorritako kirolariekin aurrez aurreko eta zuzeneko harremana izan deun okazio hoietan sortu dan giroarekin eta konfiantzarekin. Ze nolako naturaltasunekin eta zintzotasunarekin hitz egin diguten eta pixka bat lehiatu eta gero gure aurrean azaldu dana kirolaria baino gehiago izan da pertsona. Eta batzutan kirolariekin gertatzen zaigu ikusten ditugula kirolari bezala, neurtzen ditugu behaien emaitzen arabera, baina guk kasu honetan zortea izan dugu kirolariaz gain pertsonak pixka bat behintzat ezagutzeko. Eta nik uste geldituko nitzakela kirolarien ikuspegi humano horrekin edo. Bai, nire bai horrekin gehiatuko nitzak eta batez ere islatuko nuke hori, ba, domina irabazi berritan eta dozenaka kazetariren aurrean pasa ostean, ba, Maialen Txorraut gure gana, euskarazko edabideen gana gerturatu zanean, egin zigun irribarre horrekin, ez? Azkenean, beak badaki ba, Euskal Herrikoak gehala, euskaraz entzutia eta ez dakit, ba, gertutasun bat, ez? Sentitzen da, inurruti euskara, ba, bueno, eta ni horrekin irribarre hori gehatu zait burun, ez? Azkenen zuk esan dezuna, ba, gertutasun bat sentitzen dute ere gurekiko, eta bueno, hori oso polita izan zen. Eta bueno, ja amaitu dira jokoak, gure jarduna ere amaitzar da, aste azkenean itzuliko gara Euskal Herrira, eta orain bai, saionara Euskal Herria.